Bai, egun hon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Niri tokatzen zait, egingo dudana da prekarietatearen, ondo entzuten da, edo altu egi, prekarietatearen kokapena, bilakaera eta ondorioak aipatuko ditut. Orduan, bigarren egunean aritzeak dauka desabantaila bat. Desabantaila da, errepikatzeko, gauza batzuk errepikatzeko arriskua, ez da? Baina badauka abantaila bat ere, eta da, ematen duela aukera ere, gauza batzuk, atzo esan ziren gauza batzuk, birformulatzeko, edo esanahiak zabaltzeko, edo, orduan ni horretan saiatuko naiz. Gauza batzuk birformulatzen, esanahia zabaltzeko, eta gure begiradak ere zabaltzeko. Orduan, prekaritatea hitz egiterakoan, abia puntu bezala, bi ildo hartu ditzakegu. Lehenik eta behin esan dezakegu, gure bizitzak, berez, prekarioak direla, edo auskorrak direla. Teoria ekofeministak dioen bezala, adibidez Jai Horredok, guztiok gara interdependienteak eta ekodependienteak. Alde batetik, elkarren menpeko gara, elkar behar gara, eta elkarren zaintza eta harreman sozial etengabeak behar ditugu. Eta beste alde batetik, ekodependientea gara. Bizi dauteko planeta, lurra eta naturan dauzkagun baliabideak behar ditugu ezinbestean. Hau izan daiteke abia puntu bat. Eta bigarren abia puntua da, bizi dugun sistema kapitalista, heteropatriarkal eta arrazista honek, egiturazkoa edo bere-berea duela prekaritatea eta menderakuntza ezberdinak. Klase zapalkuntza, genero menderakuntza, zuriak ez diren arrazen menderakuntza, mendebaldeko koloniak izan ziren herrialdetako baliabide eta pertsonen menderakuntza, autu eta nortasun sexual ez hegemonikoena eta baita ere hizkuntza eta kultura minorizatuena, ezta? Eta argi dago, menderakuntza orok, menderakuntza guztiek gure izaera zaurgarri hori areagotu egiten dutela bizitzak babesten ez baditugu. Eta azkenean, sistemaren funtsa baldin bada gutxi batzuen etekin ekonomikoak handitzea eta ez bizitzaren babestea edo bizitza zaintzea, prekaritatea lehen mailako arazo politiko bihurtzen da. Dakigun bezala, gaizki daukat pinita. Dakigun bezala, eta atzo ere jorratu zen, kapitalismoa historian zehar eraldatzen joan da, beti ere kapitalak bere etekina areagotzeko. Momentu honetan, bizi dugun fase honetan, esparru produktibotik atera dezaken mozkina geroz eta mugatuagoa denez, logika kapitalistan sakontzeko menderakuntza ezberdinak indartu egin behar ditu. Eta horren muturreko ondorioa da adibidez klima aldaketarena. Sistema hau oinarritzen da naturaren baliabide berez mugatuen guztiak eta neurri gabean, eta klima aldaketa dakigun bezala, atzera punturik gabeko puntu baten atarian dago, eta planetari gabe ez dago bizitzarik. Era berean, Juan Hernándezek atzo garatu zuen bezala, ikuspegi produktibo batetik soberan dauden pertsonak sistematik kanporatzen dira edo hiltzen dira, edo hiltzen ditu sistemak zuzenean, eta nekropolitika da Erta-Amerikan edo Mediterraneoan gertatzen ari dena, etorkinekin. Autoritarismoa eta fasismoa ere areagotzen ari dira neoliberalismoari funtzionalak zaizkion erregimen politiko bezala. Sistema honek ere genero hierarkia patriarkala ere mantendu egin behar du. Eta indarkeria matxistaren ondorioz milaka eta milaka emakume munduan erailtzea erabat naturalizatuta dago. Eta testu inguru honetan, kapitalismoaren fase gogor honetan, prekaritatea ere eraldatu egin da. Prekaritatea ere eraldatzen ari da. Eta kapitalismoaren historian prekaritatea nolabait ziklikoa edo ez hain orokortua izatetik, gaur egun pasatu da arau nagusi izatera, edo orden berri baten ardatz nagusietako bat izatea, edo bizitzaren eta lanaren antolakuntzaren erregimen berri bat izatea. Beraz, zer da prekaritatea? Prekaritateaz hitz egiterakoan
lan mundutik haratago joan behar gara. Soldatapeko lan mundutik haratago joan behar gara, eta bizitzaren prekaritatea hitz egin behar dugu. Bizitzaren sostengua eta jasangarritasuna arriskuan jartzen duena izango litzateke beraz prekaritatea. Ez du kolokan jartzen bakarrik lana eta esparru produktiboa, baita ere kolokan jartzen du esparru erreproduktiboa. Eta zer da esparru erreproduktiboa edo zer da erreprodukzio soziala? Nancy Fraser, Estatu Batuetako pentsalari feministak esaten digun bezala, esparru erreproduktiboa edo erreprodukzio soziala dira ekonomia kapitalista eta esparru produktiboa posible egiten dituzten harreman eta prozesu sozial guztiak. Eta hemen sartzen dira adibidez, zaintza lanak edo giza harreman sareak. Hau da, ez da prekarizatu bakarrik lan esparrua, baita ere prekarizatu da osasuna, harreman sozialak eta bizitzari eusteko egitura kolektibo ezberdinak edo oinarrizko bizitza bat edo bizitza duin bat izateko oinarri ezberdinak. Beraz, fokoa bizitzan jarri behar dugu. Hala ere, bizitzaren prekaritatearen parte garrantzitsu bada lan prekaritatea. Azken baten, diru sarrerak, eskubide sozialak eta gure nortasuna eta gure identitatea ere neurri handi baten enpleguak ematen digulako. Eta era berean, lan prekaritatea eta bizitzaren prekaritatea erabat lotuta daude, ze enpleguan edo lanean ditugun eskubideak eta baldintzak kaskartzen direnean, azkenean babes sozial guztia eta eskubide sozialak ere lausotu edo desegin egiten dira. Puntu honetara helduta, agian merezi du prekaritatea zer den hobeto definitzea. Amaia Perez de Orozcok, era grafiko eta simple baten, definitzen du prekaritatea dela alambre gainean bizitzea, baina azpian sarerik izan gabe. Irudi honetan irudikatzen dena. Beste definizio osatuago batek esango luke prekaritatea dela baliabide ezberdinetara jarraikortasun batekin heltzeko daukagun ziurgabetasuna eta ondorioz eskubideen gabezia da garamatzana. Beraz, definizio hau aletzen badugu pixkat, 3 elementu aurkituko ditugu. Lehenengo elementua izango litzateke, baliabide nahikorik ez izatea modu jarraituan. Eta zer motatako baliabideak? Baliabideak izan daitezke, era askotakoak. Izan daiteke soldata, izan daiteke prestazio soziala, etxe bizitza, denbora, bidaiatzeko aukera, osasuntsu jatea, kalitatezko harreman sareak, inguruan ditugun babesak, hori guztia izan daiteke baliabidea. Egun, bizitzeko behar ditugun baliabide ezberdinak eskura izatea gero eta ziurgabeagoa da. Argitu behar dugu, prekaritatea jomuan jartzea ez dela bizitza malgu bat kritikatzea ezinbestean, edo ez da bizi guztirako enplegu bat aldarrikatzea. Prekaritatea kritikatzea da norbere bizitza kontrolpean izateko ezintasuna salatzea. Azken baten eskubideen bermerik eza salatzea da. Eta hain zuzen ere definizioaren bigarren elementua da eskubideen galera. Prekaritateak eskubideen galera da garamatza finean. Izan daiteke eskubideak ez dauzkagulako aitortuta, adibidez, 35 orduko lan astea, igual ez daukagu aitortuta, edo izan daiteke aitortuta bai formalki, baina ezin ditu dela eskubide horiek egikaritu edo praktikara eraman. Adibidez, nik eduki dezaket aitortuta etxe bizitza eskubidea, baina eskubide hori ezin dut egikaritu. Eta azken urteetan gainera, badakigu, krisiaren aitzakiarekin egin diren erreforma eta egin diren murrizketa ezberdinek eskubideen galera prozesu hau areagotu egin dutela. Beste egunean irakurtzen nion argian, Juan Mari Arregiri bere zutabean, azkenean eskubide galera zer da esaten du, egun lanpostu bat lortzeko sarritan langile bezala dauzkasun eskubidei uko egin behar diozu. Eta ez dugu ahaztu behar, eskubideen galerak askotan garamatzala sistematik kanporatzea. Prekarietatea eta bazterketa sozialaren arteko muga edo aria oso fina delako. Zu egon zaitezke langabezia prestazioa kobratzen zaudenean, prekarietatean sistemaren ertzean,
baina gero hori bukatzen denean, zuzenean sistematik kanpo. Adia oso fina da. Eta gero, hirugarren elementua izango litzateke prekarietateak izaera kolektiboa daukala. Hau da, baliabide ezberdinetara heltzeko ziurgabetasuna eta eskubiderik ezak prozesu sozial eta kolektiboak dira, ez dira norbanakoaren arazo soilak. Beraz, prekaritateaz ezin dugu hitz egin arazo individualen batura bezala. Prekaritatea da kolektiboa eta egiturazkoa, eskubideen gabezia delako. Eta gainera beste ideia bat, prekaritatea elikatu egiten du. Prekaritatea erakartzen du. Nik lanpostu prekario bat badaukat, edo 3 kontratu partzial badauzkat, soldata kaskarrekin, eta ez badaukat ezertarako denborarik, nien amango nau horrek zerbitzu prekarioak konsumitzera. Ez daukadalako dirurik, zure azokako barazkiak erosteko, ez daukadalako denborarik, joko dut zerbitzu prekarioak erabiltzera, eta, azkenean sarea handitzen doa. Behin prekaritatea definituta eta lanaren prekaritatea kokatuta bizitzaren prekarietate zabalagoan, beharrezkoa da baita ere ikuspegi intersekzionala kontutan hartzea. Izan ere, prekaritatearen ondorioak ez dira homogeneoak guztiontzat, edo ez dira larritasun berberekoak. Eta prekaritatea aztertzeko kontutan eduki behar ditugu hasieran aipatu ditugun menderakuntza edo dominazio ardatz ezberdinak. Ez da berdina, emakumea edo gizona izatea, ez da berdina, lesbiana edo heterosexuala izatea, aniztasun funtzionala izatea edo ez izatea, beltza izatea edo zuria izatea. Azken baten, menderakuntza ezberdin hauek prekaritate egoerak biderkatu egiten dituzte egoera ezberdinetan dauden pertsonentzat. Eta gainera egoera hauek aldakorrak izan daitezke. Zeren ni izan daiteke nire enpresan prekario, baina agian nire etxean, kontratatuta daukadan etxeko langilearekiko izan daiteke menderatzaile. Baina zapalkuntza anitz hauek kontutan hartzea, beharrezkoa da langile klasearen aniztasuna eta mailakatzeaz kontziente izateko eta azken baten prekaritatearen irakurketa hobeto egiteko. Beraz, txapel orokor honetatik jaitsi beharko ginateke enpleguaren prekaritatea aztertzera. Guk azken kongresuan ebazpen bat onartu genuen prekaritatearen inguruan eta enpleguaren prekaritatea 3 elementuren arabera definitu genuen. Lehenengo elementua da, diru sarrera nahikorik ez eukitzea bizitza autonomo eta duin bat eukitzeko. Bigarrena da, egonkortasunik eza edo ziurgabetasuna, eta 3. elementua da, osasuna arriskuan jartzen duten lanak, ezta? Baina, berriro ere soldatapeko lanetik haratago bizitzaren sostengurako beharrezkoak diren lan guztiak kontutan hartzen baditugu, hitz egin behar dugu sexuaren araberako lanen banaketari buruz. Eta sexuaren araberako lanen banaketaren ondorioa da, emakumeok beti egon garela prekaritatean. Zeren enpleguan sartu ginen, zaintza lanak eta etxeko lanak behar bezala banatu gabe eta geure bizkar hartuta, dakigun bezala eta irudi honetan agertzen den bezala, irudiaren azpikaldean agertzen den guztia, bizitzak aurrera jarraitzekoa beharrezkoak diren lan guztiak, sistema kapitalista oinarritzen den lan ikustezin guzti honi, sistemak ez dio ematen inungo baliorik, eta honen ondorioz, emakumeon enpleguari ere balio txikiago ematen zaio gizonezkoen enpleguari baino. Eta horren isla da, adibidez, soldatarrakala, kontratu partzialak, eta elementu guzti hauek eskuartean dauzkagun gatazketan, atzo aipatu ziren gatazketan, jorratzen ari gara, ezta? Baina hau, niretzako oso garrantzitsua da, ulertzeko emakumeen prekaritatea egiturazkoa dela. Hau da, emakumeok ez gara kolektibo bat, prekarietateak kaltetutako kolektibo bat. Sexuaren araberako lanen banaketak lan harremanen antolakuntza guztia baldintzatzen du. Edo beste da batera esan da, lan harremanen antolakuntza emakumeon egiturazko prekarietatean oinarritzen da.
Eta nik uste dut hau dela funtsezkoa, gero beste irakurketa guztiak egiteko. Bueno, prekaritatearen kokapena egin ondoren, prekaritatearen bilakaera, ez da? Hemen badaude prekaritatearen forma batzuk betikoak direnak. Isabel Otsoak hitz egingo du etxeko langileen egoeraren inguruan, baina nik ere ez nuen aipatu gabe utzi nahi. Etxeko langileen egoera, batez ere internen egoera asko eta asko migranteak dira prekaritate egoera larriak eta kasu asko esklabutza egoera normalizatuak, ezta? Eta, hori prekaritate forma berria ez da, hor dago, baina aipatu behar da. Prekaritatearen formak, ni hemen ez naiz asko sartuko, atzo jorratu zen, hasieran izan ziren, ETT-ak, azpikontratak, gero zerbitzu enpresak, outsourcinga, eta orain baditugu forma konplexuagoak eta modernoagoak, ez da? Peio Katzo azaldizugun bezala, prekaritatea ere ari delako egiten, esaten dugu, I gehi D gehi egiten ari delako, ez da? Plataforma digitalak, big data, robotizazioa, telelana, autonomo faltsuak, proiektuka lan egitea, ekonomia kolaboratiboa, Uber, Cabify, Globo, Deliveroo, guzti horiek, ez da? Uste dut, aste honetan, inauguratzekoak direla adibidez Trapagan, Amazonen zentro logistiko berria, ez da? Zentro horren banaketa sistema guztia, azkenean, autonomo faltsuen sare batekin antolatuko da, ez da? Hau da, prekaritate forma hauek edatzen ari dira gurean ere. Eta azkenean, forma guzti hauen atzean dagoena da, lan harremanen izaera aldatzea. Hain zuzen ere, lan segurtasunetik norbere gain hartzera arriskuak, dependentzia edo mendeko izatetik autonomia edo ekimen pertsonalera, lan zuzenbidea aplikatzetik forma merkantilak edo zuzenbide merkantila aplikatzera, eta, autonomia, ekimen pertsonala, balore hauek dira, adibidez, ekintzailetzaren kulturak, edo enpresa kultura berriak sustatzen dituen balioak, ez da? Izan gaitezen denok ekintzaileak, helburuak konpartituak izan behar dira enpresan, konsensua, gatazkarik ez. Modernitatearen izenean, ekintzailetzaren kulturak eta enpresa kultura berriak prekaritatean sakontzen joateko errelato eta marko berriak ematen dizkigu. Ondorioen inguruan, prekaritatearen ondorioak bi zatitan banatu ditut, politikoak eta pertsonalak. Muga ez da argia, badakigu pertsonalak politikoak direla eta politikoak ere eragin pertsonalak dituztela, ez da? Ondorio politikoak argi dago, prekaritatea langileen menderakuntzarako tresna da, klase kontzientziarekin bukatzeko saiakera da, duela ez hainbeste pertsona baten bizitzaren aria lana zen, enplegua zen, horrek ematen zion nortasuna, zentzua, kolektibo baten parte izatea, orain errelato hori apurtu egin da. Langileen zatiketa eta mailakatzea eragin nahi du, interes ezberdinak sustatu langileen artean, pobreen arteko gerra, xenofobia, arrazismoa, hemen ez daukagu gaur denborarik, baina argi dago, arrazaren araberako lanen banaketa bat ere badagola, ez da? Autoesplotazioa, hau kapitalismoaren lorpen handia da. Azkenean, aipatu dugun ekintzailetzaren kultura horrek, ondorio honetara garamatza, ez da? Norbera da, norbere helburuen erantzule, norberak esplotatzen du norbere burua eta ez enpresariak, ez da? Eta gero balore hegemoniko berriak, ze balore, ez da? Individualismoa, lehiakortasuna, nork bere burua aski izatea edo autosufizientzia, meritu pertsonala bezalako baloreak, soluzio pertsonalak gailentzea, adibidez formakuntza, formakuntza da soluzio magikoa aurrera egiteko, gaztei esaten zaie, zu formatu eta soluzio magiko bezala, aipamen bat egitea ere gazteei, ikusten ari gara ere, sindikatura hurbiltzen ari diren gazteak, ezagutu duten lan mundu bakarra ere hauxe dela, ez daukatela zerrekin konparatu ere ia, ez da? Eta gero, guretzako ondorio oso garrantzitsu bat, antolakuntza kolektiborako tresnen suntziketa, negoziazio kolektiboa eta askatasun sindikalako lokan,
prekarietate egoeran dagoenak ez dauka aukera berdina greba egiteko, ez dauka askatasun sindikal bera, eta honek zailtasuna sortzen dizkigu lantokietan interes komunak artikulatzeko, ezta? Eta horregatik esaten dugu, prekarietateari aurre egitea, aurretiaz landu beharreko zeregin bat litzatekela ohiko negoziazio kolektiboa aurrera eraman ahal izateko. Eta gero ondorio pertsonaletan, beldurra, erruduntasuna, beldurrak, badakigu, bizitzan aurrera egitea oztopatzen digu, geldiarazi egiten gaitu. Erruduntasuna, aurrera egiten ez badut, norberarena da kulpa, ez naizelako behar bezain ona. Bizi proiekturik eza, ziurgabetasuna, arriskuen kudeak eta norbere gain. Denboren kudeak eta jasanezina, bizitza pertsonala eta lana uztartzeko zailtasunak, eta honek eramaten gaitu, harreman sozialetan arazoak izatera, kultura eta proiektu militantetan parte hartzeko zailtasunak izatera, eta hemen ere genero irakurketa argia dago, ezta? Estatistika denboraren, erabilaren estatistika guztiek esaten dute, emakumeok denbora pertsonalik gabe bizi garela. Azkenean zaintza lanak eta etxeko lanak, oraindik ez daudelako behar bezala banatuta. Eta gero, osasun arazoak, arrisku psikosozialak, estresa, patologizazioa, soluzioa azkenean da medikalizazioa, ansiolitikoak, antidepresiboak, eta hemen ere, ikerketa ezberdinek argi uzten dute, batez ere emakumeak direla sendagai edo farmako hauek hartzen edo konsumitzen dituztenak. Hau izango litzateke prekarietatearen panorama, gu jakina prekarietateari aurre egin nahi diogu eta egin behar diogu. Nola, ez da? Abia puntu bezala argi dago prekarietatea arazo politiko kolektiboa denean, aurre egitea ere kontzientzia eta antolakuntza kolektibotik etorri behar dela zalantzari gabe. Prekarietatearen aurkako borroka estrategikoa da, elarentzat, estrategikoa da sindikatuarentzat. Derrigortuta gaude horretara, alde batetik, gizarte eredu berria horretan oinarritu nahi dutelako eta guk hori aldatu nahi dugulako, baina baita ere derrigortuta gaude sindikatuaren biziraupenerako. Zeren azkenean prekarietatea egoera orokortu bat bada lan munduan, horrek geure biziraupena ere arriskuan jartzen du. Estrategikoa dela esatea, asko esatea da. Esatea da, horren atzean autu politiko eta organizatibo argi bat dagola, eta esan nahi du, sindikatuaren baliabide eta esfortzurik nagusienak ere horretara bideratu beharko genituzkela. Guari gara batez ere soldatapeko lan munduan, zailtasun askorekin, meritu handiarekin, erronka itzela delako, sistemaren zutabe nagusietako baten kontra ari garelako, baina guk sindikatu bezala erabaki dugu amore ez ematea eta erronkari aurre egitea, beste batzuk egin ez duten bezala, ez da? Baina, nik azpimarratu nahi nuke, ezin dugula ahaztu ikuspegiak zabalago izan behar duela. Eta azkenean bizitzaren prekaritatearen aurkako borroka jarri behar dugula erdigunean. Ekintza sindikal tradizional eta eraberrituarekin baina baita ere pertsonen eta planetaren bizitza bermatuko duen gizarte eredu baten aldeko ekintza sozialarekin ere bai. Bata eta bestea erabat lotuta daude. Bata ez da bestea gabe ulertzen, ez da? Esan dugun bezala, lan prekarietatea bizitza beraren prekarietate zabalagoaren parte delako. Agian, ekintza sindikala eta ekintza sozialaren arteko termino bereizketa hori ere ez da zuzena. Guretzako dena da sindikala, sindikatu garen enean, eta dena da soziala, azkenean gizarte eredu berri baten alde ari garelako, gizarte horretan jakina, enpleguaren ardatzari ere eman beharreko zentraltasuna emanez eta inolaz ere erlatibizatu gabe, eta gure antolakuntzaren oinarriak lantokietan ditugula kontutan hartuz eta hortik abiatuz, ezta? Eta bide horretan, ezinbestekoa da borroka ezberdinak lotzea eta saretzea, borroka sindikala, feminista, klima aldaketaren kontrako borroka, migranten eskubideen aldekoa, eta saiakera horretan ari gara. Eta nik bukatuko dut berriro ere Nancy Fraserren hitz batzuk ekarrita, ezta? Nancy Fraserrek esaten du
egungo klase borroka, edo egungo langileen borroka berria dela erreprodukzio sozialaren aldeko borrokak direla langile klase borroka berria. Da esan nahi du erreprodukzio sozialaren aldeko borrokak direla klase borroka berria, esan nahi du alde batetik daudela soldatapeko eremuan dauden borroka guztiak, eta gu horretan eredu gara, baina baita ere daude bizitzaren jasangarritasunaren aldeko borroka guztiak. Eta nik uste dut, hauxe izan behar dela gure iparrorratza. Eskerrik asko.